eta 5. Baina Eusko Tren Ligan, beste leian, San Juanek du hor lidertza 22rekin eta 4 bandera, Zumaiak 22 eta Zumaiak 20 eta 2 bandera, bigarren, Ibaikak 10 eta Oriok 8. Eta azkeneko bia estropadetan, San Juan darrak nagusi, San Miguel Ligan. Ea gaur, zer gertatzen. Bere alaziko dira epaileak, bai? Aginduak ematen, ontziak behar bezala kokatzeko. Ez dira, partean, Ez, nahiko txukur. Bandera txuria gora. Erne ba. Ere bai. Itxasoko epaileak, goian du bandera gorria, bai! Hasi da Jaun Andreok bigarren txanda. Ea ba, gora berari gabe. Uste dute Zumaiarrak bixi irten direla, txampan, Ibon. Bai, ikeragarri bixi. Arraunketa ere abek beste baino luzeago enplegatzen dute. Eta gaurko giroarekin eta nik ustet kalte ez diela egingo, Ea ba, hemen gure katamaranak ematen digune referentzia eta jadanik favoritoak. Eremuaren erdikalde horretatik, 3. kaletik eta Zumaia branka aurretik sartu nahian. Hemen Manterolaren emakume eta noski Zumaiaren errentako ligari dagokionez, baina hemen buru argi dute. Aste bat zer da? Ia aste barru Zarauzko estropadak, Zarauzko ikunean, emaia Eusko Tren Ligari eta berra dute hor. Hori da, zailak bate, baino posible 2 puntu baino ez, eta estropada gure irabazteko ona, hortan dela hortzipalan ere bai, orain txepizka bat, eta asentatzen, horrek ez gorretik dara mala, herriako treneroak. Etxaberen taldea, San Juan, oten izen agertzu hor, informatik badugu hor, iazkoa da. Tira, horrela xe da, eta... Lan galante egindako, Oteroen eskagun. Otero bai, eta Etxabek ja 2 urteetan duzu alde eta otxari dira. Bueno, hemen Ibaika, Errenteriarra, Uribe Larrea, Patroilan, eta... Burka, eta batzirudian berantik amarraz edo erreperatzeko modu eango zuten, baina denboraldia emakumetzak li dagokienez eta txelketei dagokienez aurrera doa. Gero dugu irailean Donostiako banderari begira, nolako maila dute, baina momentu izan daiteke Errenteriarrek dutela denboraldiko puntutxo hori lortu. Zumaiago zontzi zen eta maila uten dio, San Juan naban beti gora etorri da, hori ere erakutsi du beste zerbait eta badirudi momentuz Errenteriar hortxe daudela. Pauso hori edo eman ezin. Garbi ikusten den begira bira, olatua nola sartzen. Hori ikezaila da, treneruak gogortzea. Zehazka bezala azten bada hori baborrez tropalantzakak. Eta, zeinen gogorta dara maten esate batereko orain, Zumaiako neske. Hori da. Erresa ematen duen, ez da bater erresa. Ibon, egun Oriotarren presidentea daukat hemen lamenean, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Eusko Tren Liga albo batera utzi, Eusko Ligara bueltatzen bi kale egin ondoren gainera, berriz ere lehau eta, beno, jeperik eguagu, baina ikusten ari garen arabera atzetik. Salida nahiko txuko nahi dugu, ez? Eta, Mateu, pixkat atzetik goazela, baina, behintzat burruka ingo da. Burrukatu eta Ibaikarekiko borro horretan aurrea hartzen saiatu, ez da? Bai, hau da gure burruka, ez? Lako borroka hau izan da, ez? San Juan da Zumaia, pixkat koste gan daude, eta, bai, izan da. Udara osu da biltza Ibaikakin borrokan, eta, ber gaur behaien horretan atatzen den. Bai, horrela den, eskerrik asko. Bale, ez zuei. Jotarretea, eta posik izango da. Emakumeek denboraldi honetan erakutsitako gorakada hori ez da, bazterrean usteko moduko. Juan Zumaia baino hasi zen eta lortu du maila hori eta zoriontzeko moduko. Bai. 2 minutu terdi ere bai. Katamaneko irudia du. Kostaldekoa eskerrean eta orain kostaldek hartutakoa.
errepide ondotik hartutako irudiak hor kanpoko baliak behar bezala jarraitzeko. Lehen txandan, haizeak bazbesteko kilometroko abiadura izan du Ipeki aldetik, 10,4koa, eta orain ez da urruti bili. Baixe izango, maniobran. Itxasua ikusten da, mugitua dagoela. Getaria Zarautzegia 6 minutu behar izan ditu, 5:49. Bien bitartean hor, maniobrak egiten, ensaiatzen, ziabogak eta... Edreñako treniru ezen hori. Edreña zen hori eta gero izango ditugu lanean, K-ligako estropadak. Getariako estropadak, Malasaria gaur hemen jokoan, asteburu osoan hemen izango dira ontziak Getarian, K-ligari dagokionez eta Gipuzkoako emakumeen ligari dagokionez. 5:51 Zumaiak. Begira, Orio bigarren lekuan. Ja, ziagoak, Zumaiaren apalekoa. 7 gehiago hori jok, 5:59. Baina ziagoa, iruditzen zaitor. Hor San Juan orain. Zerbait jandiola, 5:52 San Juanek eta Ibaikak 5:56 begira. Ibaika Getaria Zarautz baino 3 segundo bizkorrago. Tarte txikia. Aparteko arrokeriari gabe eta normalean Ibaika eta Zarautz Getariaren artean diferentzia handiagoak egoten dira eta guztiok ere hala espero genuen, baina berriro esango dut nik, Mikel. Gaur ur biziak dira, ikusi ez dira ikusten, baina korronteak hor daude eta nik uste dut hori ez da komenia aztea. Ura dagoeneko operazia eta hor zer dagoen. Eta orain, Zumaiarrek aukera izango dut nahi izan ezkero behintzat, estropada ere muen. Sabino Etxabegure gatemen aldamenean, Ibai Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze, sufritzen ez da? Bai, beti bezala. Ziaboga iritsi gara eta azkenak, baina bueno, ez gaude urruti, lau segundo San Juanekin aber bueltan, aber. Euskal Liga albo batera utzi dugu, Gipuzkoako ligan zentratu gara, eta Zarautz Getariarekiko aldea ikusten nahi gara ez dela oso nabarmena ez dara. Ez, ni Zarautz Getaria ez dut horren, eskuatorren lau sartzen dugu kanpoa, baina Zarautz Getaria ez dago, nahiko gertu dago, bai. Nik uste liga bat imatzok jaten ontzat. Gaurko baldintzekin nola moldatzen dira Madalen ontziko neskak? Bueno, gaurko balintzak ez dira txarra, lotuko kostauko lato dago, igual rebote pixkatu igual lauan, baina bueno. Gu saiatzea balitza guztietan ondi biltzen saiatu behintzat. Sorte hon, eskerrik asko. Bale, zuri. Jarrak nagusi kontrolpean dute estroa. Lehen luzean lortu dute errenta. Traineru pare bauri hori eta 11 segundo tarte handi xamarra. Eta orain hori kudeatzea da Zumaiarren lana. Horrek beste patxara emango die, Arraunerako zailo arraunketa asentatzeko. Eta gaur bestea aipatu ez duguna, Branka eta Koparekin ez, baina patroi lana ikeragarria, Ontzi hori gogor, ikeragarria gainera. Inor pentsatze aldean dia. Begira, hor estribor nola sartzen zaien, orain estriborrek adi jo behar du. Ez dago hor tarte ikaragarririk, ontzi hauen artean. San Juan darren ordezkari bat badaukat hemen aldamenean, Mailen Arrazola justore, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, Eusko Tren Liga albo batera utzi, Gipuzkoako ligan zentratu gara, eta ikusten gara Zumaiak bizia sarri duela hasierako paladetatik, Zumaiak aurre hartu da, Ziaboga bai aurretikan, eta baina ematen dure bai distantzia daramala beste traineru guztiai, baina gu burkatuko dugu gara artea, pasatzen da. Ziabogan ere beste gonbidatu batek aurre hartu du, ezta? Hori jok. Bai, ikusi egu Horiok aurre hartu dela, oso gutxigatik gu pixkatara batu gara Ziabogan, baina gure fuertea bigarren largoa da, eta nik uste bigarren largoan aurre hartuko diegula. San Juanek agintzen du Eusko Tren Ligan, Zumaia hortxe zabiltzate aurre hartu nahian, ez da? Bai, hemen 2 puntua daramagu atzetik, 2 puntu segituan jun daitezke estropada batean, eta ez dugu deskartatzen, Gipuzkoako ligare bai horre burrukatzea. Eskerrik asko, jalen sorte hon. Bale, eskerrik asko. Alasaiari dira, Zumaiarra. Begiratuta, Errenta handiarekin igoz. erreferentzi bat hartzeko begira, traineruak balantzarik ez duela, gogortuta dakartela, eta hori behin da berriro errepik. Tanpakarren bat arrauna
libratu ezinik geratu da, baina ondo dakarte. Ikeragarrizko lana da, hor, patrontzak ere bai, begira nago. Oraintxe alde batera, oraintxe bestera. Eta kaleari eutxi egin diote eta txanda irabazi egingo dute, Mikel. Arazori gabe gainera. Bai, eta argi, bigarren lekurako, Bigarren posturako nik uste Orillo oraindik hor datorrela, baina tarte txikiarekin. Eta San Juan eta Ibaikaren artean ere, Ibaika atzetik izango da, baina aparteko diferentziari gabe. Bestetik, begira, nago zer erabaki du. Bere kalea mantentzea. Estorpadaren muak guru. Une batetik bestera izango dira, mentxe, helmugan. Hoi pala. Garbi Zumaiarra, aurretik. Irabazi du Getaria Zarautze lego txalda. Eta krolo hori txikitu ingo dute Zumaiarra. Bigarren tokilean Orillo, eizten. Dira Zumaiarrak. Eta bai! Nola gainera. 10 eta 58 Zumaiarretek. Orio bigarren. Ontzi bat, garbi, zerbait gehiago ere bai. Orillo bigarren. 16 segundu. 11 eta 15. Orillo tarreta. 11 minutu eta 15 segundo. San Juan 22 segundura. 11 eta 21 San Juan darren denbora. Eta oraintxe Ibaika 22 segunduko atzerapenarekin 11 eta 30. Eta helmugan Getaria Zarautze aurreko txaldako garaiari 13 segunduzkio txalda honetako azkerak Ibaika. Hori da, lehenbiziko txandan ere aipatu dugu diferentzia ikeragarria zirela, eta orain horrezko txandako lau oliar hauen artean ere bai, Ez gaude ohituta Euskotren Ligan halako diferentzia handia ikusten. Ez behintzat, garaileak bigarrenari pentsa ia 17 segundo. Zumaiak San Juan 22 eta... Juanjo Galarraga, Zumaia arratsalde hon eta zorionak. Mila esker. Beste garaipen bat liga honetan.